Egunon Euskal Herria. Egunon, eguerdion, Euskal Herria. Bigarren astean gaude eta giro berri batean sartzeragoaz. Base bat aurkitu dut, hor barna. Sortutako hainbat, beste hainbat giro eta baseekin batera. Gustatu zait bigarren astea hasteko. Astero egingo dugu kantu bat. Abia puntua izanen da normalean nolabait giro bat, base bat, ideia bat, eta bidaltzen baizkia zute, hortik ere abiatuko ginateke, eta ea ze iruditzen zaizuen. Goaz, dark aldera. Ilum